Orio Azpeitia eta Errenteria finalista dira Europako inklusio sarietan eta iaz usurbilek jaso zuen aitortza hau. Hau ez da kasualitatea, Euskal Herria Bilduk azken urteetan landutako politika publikoen emaitza da. Orion, argi erakusten airea, inklusioa eta aniztasuna politika publikoetatik eraikitzeiala. Tradizioa irekiz, indarkerik gabeko harremana sustatuz eta emakumeen ahalduntzea erdigunean jarri. Parrilla festan bidez, herriko tradizioa modu partekatuan berrinterpretatzen deu, komunitatea indartuz eta herritar guztiak erdigunean jarriz. Aldi beren, bizitza plazer markoakin, indarkerik gabeko harreman ereduak eraikitzen airea, askotariko bizitzak errespetatzen dituen herri bat sortu. Eta saregile emakumeon etxearen bidez, zaintza, alduntza eta berdintasuna eguneroko praktika komunitario bihurtzen ditugu. Horrela, pausoz pauso, Orio herri irekiago, bidezkoago eta inklusiboago bat eraikitzen ari da. Errenteria herri anitza da, baina esango nuke anitza izateaz gainera politika publikoetatik modu aktiboan lantzen dugula aniztasuna. Horregatik sortu berri dugu gu harreragunea, gure herrira bizitzara datozenei ahalik eta harrera duinena egiteko asmoz. Zerbitzu honen bidez, herriko ekipamendu eta baliabideen inguruko informazio emateaz gainera, gure komunitatean txertatzeko aukerak ere zabaldu nahi dizkiegu etorri berriei eta horregatik herriko eragileekin eta herri ekimenekin harremanetan jartzeko ahalegina ere egiten dugu. Izan ere, gu harreragunearekin batera sortu dugun kanpainaren funtsa hori da. Herri bat denon etxe izeneko leloarekin, esan nahi duguna da guztiok dugula, bizilagun berriak, gure herrikide berriak herrian txertatzeko ardura. Eta horrela, eraikitzen dugu errenteria, jatorri eta bizipen desberdinetako bizilagun, bizikide berriei ahalik eta harrera duinena eginez, inklusiotik, aniztasunetik eta herri kohesionatu gisa. Azpeitian, aniztasuna eta inklusioa politika publikoen bidez modu errealean eta eraginkorrean txertatzen ditugu. Horren arira, azken urteotan, LGTBIQ+ kolektiboaren beharrak erdigunean jarri ditugu, diagnostikotik ekintzetara bideratutako ekintza bat partekatu dugu, herritarrakin eta herri eragilekin elkarlanean. Oihu bat isiltasunean ekintza lanabez gisa hartuz, eraso hori aurre egiteko protokolo bat landu dugu, batiz bat udaleko sail ezberdinak eta komunitateko agenteak koordinatuz, eta batez ere eraso hauen aurrean erantzun instituzional sendoago bat emateko asmoz. Horregaitik, hezkuntzan ikuspegi hori ari gara txertatzen, baita ere kale paisaia berrikusi dugu, kultur programazioa eta aisialdigunetan ikuspegi inklusiboago bat, anitzago bat eta parekide bat ezarri dadin bermatzeko irizpideak sakontzen ari gara. Azken batean, askotariko bizitzak babestu nahi ditugu, errespetatu nahi ditugu eta aitortu nahi dituen herri bat eraiki nahi dugu. Euskal Herria Bildun sinisten dugu politika publikoak beste era batera egin daitezkela eta horretan dihardugu egunero. Oriok, Azpeitiak eta Errenteriak erakusten dute landu daitezkela proiektu ezberdinak, baina beti ere norabide berean, herritarrak erdigunean jarriz, berdintasuna landuz, segurtasunak bermatuz, eskubideak bermatuz herritar guztientzat. Hori da guk defendatzen dugun eredua, gipuzkoar guztientzat nahi dugun eredua, eta horretarako ari gara lanean.